kaixo, Luisma, arratsaldeon. Arratsaldeon. Aupa. Aupa, Luisma, ongi etorri. Eskerrik asko. Eta lehenik eta behin galdera bat egin behar dizugu, Luisma. Zuek zeri deitzen diozue seine edo seina? Bueno, seine berba da Txorierrin eta Mungialdean etxeko kutxunari esateko modua. Ara. Etxeko kutxuna, etxeko seine. Ez da zertan izan behar etxeko gazteena. Da, apur bat, beste kutxu bat dauko. Eta zein da zuen seinea? Bueno, etxeko seine, Beñat. Beñat, ez da? Argi dago, bai. Zer moduz dago Beñat, Luisma? Bueno, orain momentu honetan apurrak ilikolo, bideoa grabatu genuenan primeran Sevillen. Eta bueno, bere osasun egoerak gora bera handiak izaten ditu, eta apur bat egunerokoan ja apur bat oitu eta gagoz. Baina, ez da bere boladarik onena momentu honetan. Kontua da Beñatek gaixotasun arraro bat duela, ez da? Eta zein da bere egoera, Luisma? Bueno, ez dakigu ze gaixotasun dan. Gaixotasun arraroekin hori gertatzen da sarritan, ez? Sintomatologia bat dagoela, baina inork ez diola jartzen izenik edo ikerketa gutxi dagoelako normalean. Beñaten kasuan, berak burmuina ez zuen behar beste garatu, orduan goi mailako funtzio guztiak ez ditu egiten, ez? Orduan, danetarako behar du laguntza, danetarako, da 24 orduko seme bat. Eta hortxe garoz. 23 urte egin ditu, ja? 23 urte ditu zuen familiako argazkia, hortxe ari gara ikusten. Beraz, Beñatek ezin du ibili, ezin du ikusi, eta ez du hitz egiten. Goi mailako funtzio guztiak ez ditu garatu, orduan, bizitzako gauza guztietarako behar du laguntza. Eunekoa. Orduan, zaila da, lehenengo kolpea gogorra da, onartu beharra, hause dago eta honekin egin behar dugu aurrera, eta listo, ez? Eta, baina hasieran kosta zitzaigun pixka bat. Ez onartzea, onartu, bertan dago eta listo, eta onartu beharra dago eta ez dago besterik, ez? Baina, ze premia gainera, gaixotasun arraroen gauzarik zailenetakoa esango nukenik, da ez jakintasunean bizi garela. Sekula ez dakizu nondik nora joko duen, zer gertatuko dan, nola egongo dan, gaur ondo bihar batek daki zer, eta zentzu horretan ez jakintasun horrek asko batzen zaitu, ez, zaila da. Beste edozein gaixotasunek bere protokoloa daukate, bere ibilbidea, gero ondo joan edo txarto joan, baina bera, ez, eta medikuek ere... Marko bat badago, ez da? Hori da, eta medikuek badakiten ondi jo, zer egin, orain hau ondo ez badoa beste hau, eta ez dakiz zer. Eta halako egoerekin ez dakite. Eta zuek noiz konturatu zineten Beñatek zerbait bazuela? Bueno, jaiotzeaz. Bai? Jaiotzeaz. Jaioa aurretik dana normal zijoan, eta jaiotzean esan ziguten burmuina ez dago ondo garatuta, baina ez dakigu zer. Jaiotzaz batera esan ziguten, baina inoketzekien nola joango zan hori, eta azken finean ezintasun handiarekin bizi da Beñat, eta hortxe gabiz, ez? Beste gaixotasun arraro askok ez daukate halako ezintasun hain handia, ez? Nahiko bizimodu arrunta edo, bere premiekin edo, baina aurrera errezago egiteko modua, baina Eta gaixotasun arraro izateak zesan nahi du, Luisma, ez daukazuela diagnostikorik? Beñaten kasuan gaur egun 23 urte dituela ez dauka diagnosirik. Sintomatologia tratatzen dute medikuek, berak epilepsia duenez hori tratatzen dute, edo beste dozein gauza agertuko baliz hori tratatzen dute, baina izaera genetiko gaixotasuna izan da, hor ikerketa handia egin beharko litzateke jakiteko ze gen edo zeintzuk dauden ikutxuta edo zeintzuk dauden hor zertuta, baina, klaro, hasi ziren ikerketa horrekin, Beñat gazteago zenean, baina gero krisialdiak etorri ziren, hor egon ziren ia gauzak apur bat baztertzen, hau ez da, zekao. Jaiek ere medikuntza apur bat itxuan doa honetan ere, ez, eta ez da erresa. Eta izenik ezin jarri izateak gauzak zailtzen dituzuentzat? Bueno, ez Beñat dan modukoa da, eta izena izan edo izena ez izan guretzako zentzu horretan, baina medikuntzarako oso garrantzitsua litzateke. Bere jakin izango balute non egon den hasierako arazo hori,
agian beste tratamendu guztiak, epilepsiaren tratamentua, askoz ere zehatzago jartzeko aukera aukiko lukete. Eta momentu honetan ari dira, gaztera da, matando moscas a cañonazos, ez? Bueno, hause dago, bueno, ea nola geldiarazi. Zentzu horretan, bueno, berarentzat da zailago, guretzako azken finean, hola dator eta horrekin egiten dugu aurrera egunero, baina berarentzat garrantzitsua izango litzateke diagnosi bat izatea edo jakitea non egondan hasierako arazo hori, pixka bat tratamendu horiek egokiago ezertzeko. Eta, Luisma, zuek nola dakizue Beñatek ze behar duen, ze nahi duen, ze pentsatzen dugu ahotsak edo identifikatuko dituela zuenak, ezta? Bai, berak ez du ikusten, baina bere belarria oso fina du, eta, bueno, sarritan gainera ikaratu egiten da, edozein zarata etxean, edozein gauza erorita ikaratu egiten da, ez? Bai, berak ezagutzen gaitu, eta nolabait berak adierazi egiten du. Eta nola adierazten? Soinuak, bere ala dakizu pozik dagoen, gaizki dagoen, edo zerbait ez doan ondo, edo mina duen. Bai, hori ikasi dugu, urteetan ikasi dugu. Eta esate baterako, zerk pozten du Beñat? Zerrekin alaitzen da? Musika. Musika da berarentzat. Bueno, etxean betidanik musikak presentzia handia izan du, beste semea ere musikaria da, en fin, bueno, gurean hori garrantzitsua izan da, eta berak asko disfrutatzen du musikarekin, dudarik gabe.